Bideo honetan, 108 orrialdeko edukia landuko ditugu, zehazki aurrizkiak. Lehenbizi ingo dugu, irakurriko dugu, eskuman goian gogoratu jartzen duen leku horretan, zer jartzen duen. Euskarak baditu berezko aurrizkiak, bai, jartzen du. Euskararen berezko aurrizkiak hauek dira. Des, ez, ber eta bir. Adibidez, ez ikusi, berregin, desegoki. Bai, hori dira Euskararen berezko aurrizkiak. Zer gertatzen da? Euskarak, eta ez bakarrik Euskarak, hizkuntza askok, hainbat aurrizki hartzen dituzte, batez ere latin eta grekeratik nazioartean oso hedatuak diren hitzak, terminoak, gehienak latin edo grekeratik datozenak edo direnak, termino horiek erabili ahal izateko. Horiek Euskarak bere egin ditu, eta horregatik Euskararen barruan ere aurrizki horiek daude. Eta besterik gabe, aurrizkien azalpenekin hasiko gara, bai? Aurrizkiak hitzei aurretik gehituz, hitz eratorriak sortzen ditugu. Euskaraz oso aurrizki gutxi dago, hala ere beste hizkuntzetako zenbait aurrizki mailegatu digu. Beste hizkuntzetatik hartzen ditugu hainbat aurrizki. Adibidez, super. Haunditasuna, nagusitasuna edo zerbait gehiegizkoa dela adierazteko erabiltzen da. Supermerkatu, merkatu handia. Hiper. Nagusitasuna edo zerbait gehiegizkoa dela adierazten du. Hiperrealismo. Errealismo handia. Proto. Zerbaiten aurrekoa adierazteko erabiltzen da. Adibidez, proto hizkuntza. Gaur egungo hizkuntza baten aurrekaria. Anti. Zerbaiten aurkakoa edo kontratuko gaitasuna duena adierazteko erabiltzen da. Antidoto. Pozoiari aurka egitekoa. Poli. Zerbaiten ugaritasuna adierazteko erabiltzen da. Polisemia, esanahi asko izatea adibidez. Tele. Urrutitasuna adierazten du. Telefono, urrun dagoen beste batekin komunikatzeko gailua. Bai, azken honetan ebiz, telefono, bi elementuak grekeratik datoz, bai. Telek nahi du esan urruntasuna eta fono soinua. Orduan, telefono hitzak berez esan nahiko luke urrutiko soinua. Eta behin azalpena eginda, joango gara egitera ariketak, bai? Hasiko gara lehenbiziko ariketarekin. Bat. Lotu hitz bakoitza dagokion aurrizkiarekin, bai? Super. Super aurrizkiarekin eukiko genuke super gizaki. Hipertentsio. Antizikloi. Prototipo. Poliklinika eta telekomunikazio. Bigarrengo ariketan eskatzen digu osatu esaldiak aurreko ariketako hitzekin. Bihar eguzkia izango dugu nagusi, antizikloia izango baita. Aitonak gatzik gabe jan behar du, hipertentsioa duela esan digu medikuak. Egungo telekomunikazioak mundialak dira. Interneti eta smartphoneari esker edozer egin dezakegu. Behin betiko autoa aurkeztu baino lehen, prototipoa egiten dute, diseinuak balio duen ikusteko. Ez larritu, poliklinikara joango gara. Ezurra utzi baduzu, hango medikuak lagunduko dizu. Ezinezkoa da hainbeste gauza egun berean egitea. Benetako super gizakia zara.